Gaur kontseilua da elkarte bat moduan elkartzen diela umiak eta pentsatzen gau umiak zelan gustatuko jakun izatea gure herria. Udaletxeak egiten dauen proiektu bat izen dela Arrasateko ikastoletako 5. eta 6. mailako ikasle bat hartu dau gela bakoitzetik eta ekarri dau jona itxeko proiektu hau. Kontseilu bat non ideiak sortzen diren eta gero albada egiten dira. Ideia funtzean dator Francesco Tonucci italiarraren hildotik eta berak badauka liburu bat La città dei bambini deitzen dana eta Erroman edo Italian ez izan mugimendu hau eta da, hiria berreskuratzea umeentzako eta umeen ikuspuntua hirian edo herrian isladatzea. Zeberak esaten du, gure herriak eta hiriak dauzela eginda, gizonezko, trajedun, gris, adin ertaineko, langile horren ikuspegitik. Eta, arrazoia dauka, orduan da, kontutan eduki eta umiak ere herritarrak diezela, euren beharrak ere kontutan hartzea, hirigintza planeamenduak eta hiria organizatu edo antolamendu horretan ere euren beharrak ere kontutan edukitzea. Munguzkoen 3 aukera, Itxaropena, Monterron edo Santa Barbara eta elegiru gauen Santa Barbara. Jentia zaukolako beldurra edo nara juteko. Umiak abertzelan zein umia gehiago erabiltzeko eta 4 taldetan ipini gare eta bakoitzak gai bat aukeratu du eta zigare ideiak bakoitza ideia batzuk esaten. Landu ditugun gaiak izan die kirola, natura, udako zinema eta aterpea. Benetan eskertzen dizut egindako lana, ikusten dut oso ideia politak planteatu dituzula. A priori gainera, emoten dago ideiak egingarriak direla, baina, zenbaterainoko egingarriak diren ikusteko, nik uste egin beharko litzatekeela talde bakoitzak dagokio sailarekin bilera bat eta pixkat gehiago proiektua sakon. Arrasateri ekarri aldiona da, beste ikuspuntu bat, ez? Umien ikuspuntua ere, lehen esan duten moduen, hirigintza antolakuntza horretan isladatzea. Gero egia da, parte hartzeari buruz asko hitz egiten dugu, asko egiten dugu parte hartzea, baina benetan hau parte hartzea ere bada, baina umeen parte hartzea, ez? Eta umeak ere, nahiz eta ume izan, herritarrak dira helduak bezala, ez? Orduan da, eurei ere, euren garrantzi hori ematea eta euren esfera ematea. Hemen dauz 10.000 elkarte, eragile, baina normalean beti helduenak die. Eta horrek beti daukate zer esatekorik herriaren antolakuntza horretan. Umeen kontseilua ere eragile bada eta umeak daude. Eta eurek ere badaukate zer esan. Orduan horrek egiten duena da elikatu, aniztasuna emon eta nik uste aberastu egiten dauela herriarekiko daukagun ikuspuntu hori. Ikasturtea haizteko ospakizun bat antolatu dugu kalean, kaleak jolastu ditu duguna, eta horren helburua da alde batetik Arrasateko jendeari ezagutaraztea zer den aurkontseilua, beste alde batetik ospatzea urtean zehar egin dugun lana aurrekin batera, eta azkenik aurkontseiluaren ideiaren jatorrira joanez,
kaleak eta hiriak aurrenak ere badirela, eta hauetan jolasak presentzia izan behar duela, hori ere aldarrikatzea. Eta horregatik jarri diogu izen hori egunari, apur bate aurren hiriaren ideiara joanez, eta ezazteko nondik datorren proiektu guzti hau. Itxengauen balorazioa oso positiboa da, lehenengo urtia da Itxengauela aurren kontseilua eta espektatiba asko zazen, da nik uste dut espektatiben gehienak lortu gauela. Alde batetik aurren parte hartzea oso ona izen da, ideia oso onak ekarri daue aurren kontseilutik, lan asko indaue eta alde hortatik oso positibo dela iruditzen jaku lehenengo esperientzia hau, urtetik urtera espero dugu haunditzen eta hobetzen jutia, baina lehenengo urtea izeteko nik uste dut espektatibak bete-beteta da zela. Esperientzia izan da oso polita. Egon garelako aztertzen eta gauza berriak ikasten. Lagun berriak indu eta ondo pasatu. Niretzat ondo pasatu dut eta esperientzia ondo. Niretako izan da oso esperientzia polita, zegatik indo lagun berriak eta bai ezagutu dut gauza desberdinak. Nire esko guztoa, pentsau jat ideia bat originala. Batzuan udaletxeak itzen dago aldaketak, jakin barik igual guri, umion. Pentsetan gauen eta orduan udaletxeak bebe jakiteko guzen egau. Eta honeri ez gure ideia, eta lehen Mariak esplikau duzku moduen, ideia honek eurei ez jatziela okurri duko. Hori esela ideia ona eta errezak. Hau da pauso gehigarri bat, eta ez da hor gelditzen baizik, eta haratago doa eta da errealitate bihurtzeko helburu horrekin, orduan eurek sentitzea, eurek planteatutuen gauza bat, gero benetan fizikoki ikustea, nik uste honek balio gehigarria ematen diola, eta eurek pozik da zela, baina urrengo fasean ikusiko da, benetan, noraino betetzen dugun, aurrez markatu dugun helburu hori.